Eta segidan alderdi teorikoari begiratuko diogu, baina generoaren galbaeti pasata horixe baita Eusko Ikaskuntzak dakarkigun proposamena. Aitziber Salinas, kaixo egunon. Kaixo egunon. Gero eta konstienteago gara generoaren presentziaz gure bizitzan, hirietan, literaturan, ekonomian eta ondarean ere bai. Eta presentzia hori aztertuko dute 2016ko museo biltzarrean, urriaren 20tik 21 bitarte Donostiako Filosofia Fakultatean eta noski San Telmo Museoan ere bai, kultur ondarea, generoa, bazterketak, isiltasunak eta berdintasuna. Eta ondareak kontatzen diguten historia nolako eragina duen aztertuko du Garazi Ansa arte kritikari eta komisari eta Eusko Ikaskuntzako kideak. Garazi, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko egunon. Aritu gara zuk berrian idazte dituzun kritikak irakurtzen, artearen gainekoak eta azkenak Nagore Legarreta artistaren histerion ikuskizuna, urriaren 22 arte ikusgai duguna Koldo Mitxelenan, eta aurrez Ito Barradarena Tabakaleran, hau ja, kendu dute, baina kasualidadez, etzen izango biak emakumeak izatea? Ez, noski, aukera izan duten bi emakume hauek alde batetikan bai erakuskei eta egiteko, baina beste alde batetikan kontuan hartuta, nire posizioa edo arte kritikari lanetan haitu nazen hau, aukera ematen dit ere bai, ikusgarritasun hori behaiena pixka bat azpimarratzeko, ez? Eta, alde hortatikan, nire saiakera ere bai egiten ditut. Bai. Garazi, kongresu honen abiapuntua, urrian izango den kongresu honen abiapuntua da, kultur ondasunen hautaketa eta ondare diskurtsogintza androzentrikoak direla. Beraz, isilarazi eta baztertuak izan direnak badaudela. Bai, hoi ala da. Azkenian historia eraikuntza bat da, zerbait sortu dena ez da berez bea bakarrikan idatzia izaten, eta zerbait sortua den hortan hautaketa prozesu batetikan pasada, beraz jendeak aukeratutako historia bat da, azkenean guk ezagutu duguna. Horrek esan nahi du, aukeratu ez dienak ebai, multzo handi bat dela, ez? Beste esparruetan gertatzen den bezalaxe, hontan ere, UNESCOk argitaratutako ondare eta sorkuntzari buruzko txostenak azpimarratzen du, emakumeak ez direla kontuan hartzen edo gutxietxi egiten direla behintzat kultur ondarearen, sorkuntzaren eta birsorkuntzaren prozesuetan. Eta ondorioz, gizateriaren ondarearen zerrendan, ez dela apenas ageri emakumeen historiekin eta bizitzekin zerikusirik duenik. Transmisiorako aukera bat egiten da hor, eta gainera, horri buelta emateko behin kasu batzutan, modurik ez dago, hilbaitira lekubukoak izan direnak, edo ondare hori gure eskuetan jarri dezaketenak. Bai, azkenen finean, hori da esan dutena, ez? Hautaketa prozesu bate ondenean, hor beti badaude bazterduak izan duen batzuk, eta, historia edo bizitza aurrea joan enean, beti badau iragan bat, galdu iten dela, ez? Eta aurrea goazen enean, iragan hori ordunta atzerago gehatzen da, eta ordunta zailago da rekuperatzen, ez? Ordun beti, prozesu hortan beti daude, zati bat, iskutatua izan dudena, kasu hontan, zati horren, zati garrantzitsu bat, emakumearena da, ez? Historikoki, ez dela izan bere lana bisibilizatua eta publiko, ez? Ez du inoiz izan presentzia publiko bat, baizik eta beti ondu da pribatutasunera lotua. Eta ikusgarritasun hori izan ez dunean, imposibilia da azkenean diskurtsoietan sartzea, ez? Zerbait ikusten ez dena ez delako existitzen. Seguruzuk 1000 adibide dituzula buruan. Aurreko batean adibidez, aritu ginen Eulalia Baitua argazkilariari buruz, getxo fotok berreskuratu nahi izan zuelako emakume honen lana, ze aitzindaria izan zen, halako asko aldauzkatzu, adibide bezala ipintzeko. Emakumeen kasua hori asko eta asko dia. Adibide bezala, nik ez dakit, izenik nola esateko zuzenean, baina abanguardietan adibidez emakume asko eta asko gizonen atzian galduak izan du dira, ez? Eta abanguardietatik aparte, gaur egun agian gutxiago prozesu hortan, gero eta gehiago lortzen nahi gelako ikusgarritasun hori lortzia. Baina historikoki 1000 eta 1000 eta 1000. Eta guk lortu ditugun izen batzuk Amaliaren kasua dela eta, azkenean hain urruti ez dauden emakumeak direlako, baina erdiaroa joten bagea edo, ez dakit, barrokora edo lako beste garai batera, emakume horiek guztiz galduak daude, ez? Hori legitimizazio prozesu baten ondorio izan da. Izaera batzuk legitimizatzen dira, onak dira erakusten dira, eta beste batzuk ez? Onak dira zeinen arabera. ez? Hor dago koxka. Azken finean legitimizazio prozesu horiek ere ez dira magia kontua. Pertsonak legitimatzen ditugu bai prozesuak, bai emaitzak,
artearen kasu ere, bai, berdin. Eta kasua da nork legitimatzen dituen, barkatu, ez? Objektu horiek. Eta berriz ere, gurpile berdinean gaude, ez? Bai, gurpil zoro hortan. Hori da. Zuk diskurso historiko berriak sortzeko artxibo historikoen azterketa proposatzen duzu, baina batez ere berriak sortzerako orduan. Bai, ez nagoain ziur artxibo historikoekin nik proposatzen dudan, estrategia hauek edo balio duten, ze gauza berdinetara bueltatzen geha, ez? Azken finean artxibo historikoak ere, historikoki, 3 iturri nagusi dituzte, batetik estatua, eliza eta familia aristokratiko edo burgesak, alegia, beti berdinetan gaude. Badira gorputz maskulino batzuk, mendebaldekoak eta zuriak, eta beti artxibo horiek beraien interesen arabera sortutakoak dira, ez? Orduan horrek esan nahi du artxibo horietan badaudela dokumentu batzuk beti faltan egongo direnak, hutsune batzuk egongo dira, bai? Alde hortatikan, alde batetikan balio digu gaur egun kontziente izateak diskurtso horiek ez direla inoiz totalak edo egiazkoak izango, gaur egun kontziente galerako hutsune batzuk daudela. Baina eskez gera inoiz izango kapazak hutsune horiek betetzeko. Ez hor dago koska. Orduan nik proposatzen dudena da, ez naiz hainbeste zentratu artxibo historikoetan, baizik eta zentratu naiz, gaurtik aurrera, nola ezagutza jakina, historiaren ezagutza hau, beste era batera edo beste sistema batzun arabera nola sortu dezakegun. Eta hori artxibo horiek ikusiko dituzten begiak ere nolakoak diren baldintzatzen dute kontakizuna edo azken emaitza, ez da? Bai, noski, azkenean artxiboak eta dokumentuek ere ez dira kapaz historia bat beraien kabuz kontatzeko. Norbaitek irakurri behar ditu, norbaitek itzuli edo interpretatu behar ditu, bai? Orduan, historikoki ere, interpretazio hori oso pertsona gutxiren esku egon du da. Esaten da, arkonteen esku, ez? Pertsona horiek, beraien aukera zela edo boterea, azken finean botere bat bai da hori, artxibo horiek irakurri eta interpretatzeko, ez? Eta gainontzeko guztiak interpretazio horiek bakarrik handakizkigu. Orduan, nik proposatzen dudana da, azkenean, artxibo horiek publikora zabaltzen badira, inongo oztoporik edo barrerarik gabe, eta publiko horrek artxibo horiek interpretatzeko eskubide osoa baldin badu bere posizio edo kontekstuaren baitan, azkenean, diskurtso berri eta heterogeneo gehiago sortzeko aukera izango dugula, ez? Ez emakumearen ahotsa bakarrik, ahots isildu guztiek izango lukete beren diskurtsoa idazteko aukera, ez da? Hori da, azkenean hori, gurein hasiegera genero ikuspuntutik ez? Baina historikoki ez da izan emakumearen ahotsa isildu arazi den bakarra, hor daude, arrazakeriaren kontuen gatikan, beste hainbat historio, isilarazi dira, hemen, historikoki ere beti badakigu, irabazleek idatzi izan dutela, historia, ez? Eta galtzaileena beti hor zapaluta geratu da. Eta idazten ez dakitenek, etzekitenek ez zuten idatzi, noski. Hori da. Gaian interesa duenari esango diogu, datorren astean izango direla jardunaldiak, Donostian, Filosofia Fakultatean, 20-tik 21 Eta hor luz ez da zabal, garazi entzuteko aukera izango dugu, besteak beste. Horixe da, animatu. Garazian, eskerrik asko? Eskerrik asko zuei gomidatzeagatikan. Ta nahi duzun arte. Ta Itziber, bi aste barru hementxe? Laster arte.